Alderdi Jeltzalearen bozeramalea Espainiako diputatuen kongresuan, Bakero Anderea, egunon ongi etorri. Egunon. Azken orduotan iragarri den bake akordioaren inguruan galdatu nahi nizuke zer baino lehen, Estatu Batuen eta Iranen arteko akordioa itxura guztien arabera ostiralean sinatuko dena, ze irakurketa egiten duzu akordioaren inguruan? Bueno, lehenik eta behin notizia ona. Akordioa sinatze bide horretan, sinatzen balima da, notizia ona. Espero dezagun anuntziotik edo deialdi honetatik aparte benetan gertatzea. Gogoan, hala ere, izan behar ditugu 3.500 baino pertsona gehiago hil direla bide honetan, baina gu posten geratzea, azkenean bideratzen dan, eta amaitzen da konflikto beliko honekin, eta bere normaltasunera etortzen da zonalde guzti hortako egoera. Azkenean, implikazioa baditulako ere gurean ere. Ia 4 hilabeteren ondoren dator akordio hau, Hormuzko itsasartearen itxiera ekarri du honek, eta honek ekonomian zuzenean eragin du. Imanol Pradales lehendakariak gaur goizean zioen balizko akordioaren berria zuhurtziaz, baina baikortasunez jaso dena, baina nabarmenduz ondorioak ez direla amaitu. Ondorioei aurre egiteko Espainiako gobernutik hartu diren neurriak egokiak izan direla iruditzen zaizu? Bueno, Espainiako gobernutik, autoziran hasiera batian zenbait neurri, hasiera konfliktuaren hasieran eta gu alderdi bezala ere zenbait proposamen egin genituen, 31 neurri proposatu genituen, eta horietatik nahiko kontutan hartu ziran, onartu zen dekretu lege horretan. Zenbait neurri orain ekainaren amaiera amaitzen dute epea, eta gobernuak esaten du, zenbait neurri ere berriro igual hartu beharko liratekala ikusita, orain badirudi konflikto haueten egingo direla, neurtu beharko dugu, zein neurrik izan beharko duten, jarraituko dutenak, zein ez, eta zer, eta mulatu beharko gera beharretara. Ze azken finean, konflikto bai bukatu da, baina lehendakariak ondo esan duen bezala, izango dira oraindik ere, konflikto amaitzen bada ere, bidian hartu beharreko neurriak batez ere ekonomiari eutsi ahal izateko. Estatu Batuek Irani militarki eraso egin zioten unetik bertatik, Pedro Sánchezek berak gerrari ez lelori hartu du, gerora Europako beste gobernu batzuk gerturatu dira jarrera horretara. Iruditzen zaizu ikuspuntu hortatik Espainiako gobernuak egoki jokatu duela, posizionamendu hau izan da konbentzimendu etiko-politikotik, ala beste auzi batzuk sortutako arazoei itzale egin nahian baita ere? Bueno, hori da beti izan dugun susmoa, ez? Nik pentsatu nahi dut, Sánchez presidenteak egiten dituen adierazpen horiek sinistuta egiten dituela, baina egia da joku batean sartu da, ez? Ni gerraren kontrakoa naiz eta zuek frentean zaudetenak batez ere PPkoak eta aznar gogoan hartuta Irakeko gerra zela, eta zuek gerraren aldeko jotzen zaituztegu. Gu Sánchezi ere esan genion bere garaian, gu ez gaituzu hartuko parte batean beste gu, gerraren kontrakoak gara, alderdi demokratiko bat gara, beraz horretan lagun izango gaituzue. Baina egia esan batzutan zalantzan jartzen da ze puntutaraino ez, egiten da sinistuta, edo zuk esan dezun bezala, beste auzi batzuk tapatzeko, baina oso importantea da gerraren kontrako jarduera hori eta pentsamendu hori ondo azaleratzea eta tinko jokatzea. Espainiako gobernuarentzat eta Pedro Sánchezentzat berarentzat aste korapilatsua dago aurretik epaitegietan, gaur Begoña Gómez bere emazteak joan beharko du peinado epailearen aurrera eta erabakiko da epaitzen duten ala ez. Etzi Rodríguez Zapateroren agerraldia izango da. Tentsio eta presio honekin guztiarekin gobernuak eutsi diezaioke horrera? Hori da egiten genuen irakurketa publikoa ere egin izan dugu horrekin, ez? Azkenian, legealdion hasiera hemen zitzaion oso justu, ez? Investidura akordio bat egon zenbait taldek baiezko boto eman genion Sánchezi, eta gogoratu ezagun Sánchez etorri zala gainez esan gu korrupzioaren kontrako gobernua izango gera, eta gu oso transparenteak eta izango gara. Maioria hori pixkanaka kortetan bihurtu da minoria bat, zenbait kasutan. Eta jendea begiratzen du Junts, baina nik ere Podemosen posturak ere hori ikusten ditugu. Eta gobernuak ere askotan jokatu du maioria hori izango balu ezera, ez? Dekretu legez bete gaitu, egunean lege proiektuak adostu ordez dekretu lege bidez gobernatu izan du da, beraz, alde batetik dago minoria parlamentari hori.
eta gero ere daude bere inguruan sortzen ari diran auzi guzti horiek. Ikusiko dugu auzi horiek nola bukatzen dute, baina egia esan gu arduratzen gaituzte esaten dan guzti hori, eta horrek ere implikazio bat du eguneroko politikan. Zaildu egiten du politika egitea korteetan, azkenean krispazio egoera batean gaude. Momentu honetan, mai gainean gobernuaren edo Sánchezen bueltan auzi bat baino gehiago daude. Badago Sánchezen anaiaren kontrako epaiketa aurreko astean egin zena, Begoña Gomezen kontrako prozesua gaur esan dugu epaitegietan, Abalos koldo auziak, Zerdan Leire Diez, Zapaterorena, dena maila berean jar daiteke, alegia, guztiei ikusten diezue oinarri juridiko sendo bat, edo badaude tartean gobernua erortzea, eraistea, helburu izan dezaketen muntatutako ikerketak? Bueno, hori pixkanaka argitzen joango da. Nik uste, auzi guztiek hasi direla, batzuk egia esan pelikula bateko, pelikula txar bateko argumentuak dirudite ez, baina guazen ikustera bakoitzak zer dokan egia, eta zer daukan inguruan sortu diren adorno batzuk, ez? Ikusiko dugu zertan gelditzen da bere anaiaren auzia, zertan gelditzen da gaur astera doan edo gaur bere emaztearen auzi hori, zertan Zapaterorena eta zertan gelditzen da Leire eta Abalosena, eta orain jakingo dugu. Eta horren baitan ikusiko dugu zer egi juridikoa dagoen guzti honen baitan, eta zer izan da egi juridikotik haratago, behar bada gobernu baten kontra juteko sortu den halako borroka judizial hori. Hortik egon daitekela iruditzen zaizu, lawfare delako hori egon daitekeela. Nik ezin dut esan dena lawfare denik, baina izan dira estatuan lawfare kasuak, beraz ez dakize puntutaraino, baina egia esan dena egia denik ezingo nuke esan, ez nukenik ere eskua zutan jarriko, baino itxoin dezagun eta ikus dezagun auziek zer esaten duten. Rodríguez Zapaterorena izan da, esparru askotan sorpresa handia eragin duen ikerketa, gobernua utzi zuela 14 urte badira jada, eta arrezkero egindako hainbat bitartekaritza lan, presio lanetan, delituren bat egin ote duen, azken egun hauetan bere bulegoan aurkitutako bitxien auziak ere eman du. Rodríguez Zapaterorena nola hartu duzue? Bueno, sorpresa bat izan da, niretzat bat sorpresa bat izan da. Egia esan harritzekoa da ez, eta arduratzekoa da presidente hori bat, tribunaletan, bankillo batean eseri behar izatea, berari inputatzen zaizkion gai horiek argitzeko. Egia dago indik auzia ez dala hasierako pausoetan gaude, oraindik investigazio fase horretan gaude, eta ikusiko da investigazio fase horren ostean zer benetan da leporatzen zaiona, eta zerrez, momentu honetan, berari dagokio bere defentsa egitea, eta berak argitu beharko du zer dan egin duena edo ez duena egin, eta berak esaten du hori argituko duela, ikusiko dugu. Guri preokupatuko litzaikuna izango litzateke horrek nolabaitxe implikazio bat izango balu oraingo gobernuarekin. Ikusi duguna da, Zapatero izan dela Pedro Sánchezen oso gertuko buruzagia, hauteskunde kanpainetan eta aktiboetako bat izan da. Gaur egungo gobernuarengan moduren batean horrek guztiak eragin izana aukera bat izan daiteke? Bueno, azkenean Zapaterok berak bere sortean nolabaitxe binkulatu zunez, lotuzun Zapaterori, Sánchez Zapaterori esan zun eskua zutan jarriko lukela Zapaterogatik. Beraz nolabaitxe berak sinesgarretasun bat ematen dio Zapaterori. Ikusiko du hemendik aurrera zer gertatzen den eta sinesgarritasun hori mantentzen duen, ez duen mantentzen etorkizunean ere. Zuek hauteskundeak eskati dituzue. Deialdirik ez badator zuen gobernuarekiko babesa, nola baldintzatuko du horrek? Hemen guk egin duguna da irakurketa bat. Lehen komentatu dudan bezala, ez? Legebiltzarrean korte nagusietan ez dago maioriarik. Asko kostatzen da lege proiektu baten inguruan maioria bat egotea. Nahiko geldituta daude lege proiektuak. Kajoietan ez dienak atertzen, baina ez dagoelako talde politikoen arteko batuketa nahikorik lege proiektu horiek aurrera ateratzeko. Hori alde batetik. Aurrekonturik gabe 3 urte gabiltza, aurrekonturik gabe legealdi hasi danetik aurrekonturik ez. Eta krisialdi ekonomiko
etan sartu gara ez, Irango gerra dela eta baita ere Ukrainiako gerraren ondorioak azkenean beharrezkoa da aurrekontuak eukitzia. Eta gobernua funtzionatu du aurrekontu paraleloekin zegoen dira kreditu modifikazio hainbat, eta azkenean horrek sortzen duna da aurrekontu paralelo batzuk egotea. Kontrolatzeko zailak diren aurrekontu batzuk. Hori bestetik. Orain badirudi aurkeztuko dituztela, orduan ikusiko dugu anuntzioetatik aparte zer dagoen, guk horri buruz galdetuko diogu aste honetan kontrol plenoan. Nola bideratuko ditun eta nola egingo du posible aurrekontu horiek onartzea. Zuekin hartu emanen bat izan du dagoeneko aurrekontuak aurkezteko asmo honen inguruan? Azken fase honetan, oraindik ez gera eseri hitz egitera. Bai, aurreratu dizkigute beren asmoak, esan digute aurkeztuko dizkigutela, baina oraindik ezkera azkeneko fase honet, azkeneko aurrekontu anuntzio honen inguruan hitz egiten hasi gobernuarekin. Beraz, ikus dezagune anuntzioetatik haratago aurrekonturik badago. Guk beti esan dugu, legealdeak irauten duen bitartean eta botoia Sánchez jaunak dauka, gu lanean jarraitu behar dugu, ze gu area juten gea Euskaldunen eta Euskadiren onerako lortzea. Beraz, gure lana da Euskadiren alde jokatzea eta lan egitea Madrilen. Gu ez gaude Espainiako gobernua babesteko edo ez babesteko hori, ez da, gu ez gaudean Espainiako problemak soluzionatzeko, gu han gaude Euskadi ordezkatzeko, eta horretara juten gera Espainiara. Eta bai, ez deguna utzi nahi da guzti honek sistema demokratikoak eta zalantzan jartzea hau da. Nik ustet, bai auzi guzti hauek, baita krispazioa, baita akordio nahikorik ez egotea egiten duena jendeak konfidantza falta politikarekiko eta instituzio demokratikoekiko. Eta gure elana da ere, hori ez gertatzea. Aurrekontuen negoziazio horretan sartzen baldin bazarete, Eusko Alderdi Jeltzaleak pentsatuta dauka ze lehentasun jarriko dituen negoziazio horretan? Bueno, gu lehentasunak, esan dudan bezala, Euskadi da. Beraz, gure lehentasunak horren baita jungok dira. Egia esan, arazo energetikoak badaude, familien inguruan badaude hartu beharreko neurri batzuk, kumeren inguruan asko hitz egin dugu, dependentziaren arloan ere badira, eta nik uste bestelako partida batzuk hartu behar direnak, eta euskal industria besteko ere bestelako bat. Nik uste baditugula neurriak hartu behar izana, eta gukingo duguna da proposamen horiek aurkeztu. Energiaren inguruan aipatzen zenituen arazoiek, konektibitatearekin lotuta daude. Bai, saiatu gara beti konektibitatea eta nola bete guk entxufeak ditugu ez, ba entxufe nahiko eukitzia, ze gure industria behar handia du energiarekiko eta entxufe nahiko eta potentzia nahiko egon behar du. Eta sareak hortarako egokitu behar dira, eta horrekin behin baina gehiagotan izitu dugu, baina beharrezkoa delako, euskal industria eta enpleguak mantendu alizateko. Beraz, ulertzen dut hori izango dela, aurrekontuen negoziazioan, mai gainean jarriko zen eukaten puntako gaietako bat. Maria Jesus Montero, ogasun ministroarekin izan da aspaldiko urteetan negoziazioa, eta Espainiako gobernuaren eta EAJaren arteko interlokuzioa berak bideratu du. Ark gobernua utzi ondoren, Arkadi Espainia da orain zuen interlokutore, giza faktoreak ere badaukan ez eragina politikan, nolakoa da hartu eman hori? Bueno, orain astapenetan gaude. Badakit Arkadi jauna bai izan dela beste zenbait gaietan, transferentzien inguruan bai izan duelalako elkarrizketarako borondate handia, eta ikus dezagun aurrekontu gaietan elkarrizketarako borondate berdina du, baina nik uste hor bai Arkadi eta bai kuerpo ministroak arituko direla. Ikusiko dugu aurrekontuak aurkezten ote dituen gobernuak, lehenago ere esana izan baitu aurkeztuko zituela, eta aurtengo urtean bertan, baina ez ditu aurkeztu. Nola nahi ere aurkeztu ezkero iruditzen zaizu gehiengo batera iristea, aurrekontuak onartzeko gehiengo batera iristea errealista dela? Zaila bai, nik ez dakit errealista, itzegokiena izango litzateken, ze zaila da pentsatzea Espainiako politikan gauza irrealak eta ere gertatzen direlako. Oso zaila da. Gauzak orain dauden egoeran eta momentuan zaila da. Baina nik uste saiakera hori egin behar duela. Batez ere, jakin behar dugulako gobernu honen prioritateak zeintzuk dian. Eta aurrekontu proiektu batek, lege batek, hori da, oso lege importantea da. Jakiteko zein dan gobernuaren prioritateak zer egin nahi duen eta nora bideratu nahi duen, bai gizartea eta baita estatuko ekonomia.
Ikusiko dugu azkenean aurrekontu egin zer gertatzen den, hauteskunde deialdiri dagoen ala ez, momentu arte behintzat Espainiako gobernuak esan du, Sánchezek esan du, legealdia agortzea dela bere asmoa. EH Bildutik esan dizuete arduragabea dela hauteskundeak eskatzea, jakinda atzetik datorrena eskuina dela, Alderdi Popularraren eta Voxen arteko batura bat. Bueno, egia esan nik uste hori lau esalditan arazoak konpontzea saiatzea dela. Bueno, saiatuko naiz azaltzen. A ber, nik uste importantena sistema demokratikoetan eta demokrazian konfiantza dela. Herritarrek instituzioetan eta politikan eta bere ordezkarietan duten konfiantza. Egoera honetan krispazioa danean, ez balima da aurrera pausorik ematen, denak geldituta dagoenean, irabazten dutanak beti ultraeskuinerreko muturrean dauden alderdiak dira, kasunetan Vox. Nik uste ez balima da lantzen konfiantza, elkarrizketa, azkenean beraiek irabazten dute. Eta noiz baite, hauteskundetara deitu beharko du Sánchezen jendea. Ez da hau ez da legealdi bat amaigabe bat, egunen batean legealdiak amaitzen dira. Situazio honetan luzatzea, zeini ekarritzen dionik, ez balima dira proiektuak aurrera ateratzen, ez badago lege proiektu nagusi bat onartuta, ez badaude aurrekontuak onartuta eta krispazio goera batean balima gaude. Zeinek ateratzen du onura? Nik uste hemen garbi dagoela Voxek ateratzen duela onura bat. Beraz, esatea, hauteskundeak deitzea, horrek ekarriko lukela, PP eta Vox gobernuan jartzea, eta horretara bultzatzen egerala, hori gezurra esatea. Eta hori da, jendeari garbi ez hitz egitera. Inundik inora, Eusko Alderdi Jeltzalea ez du Vox gobernu batean jarriko. Beraz, legealdia luzatzeak ikusten duzue gauzak daudenetan, urrengo hauteskundetan Vox indartsuago bat ekarriko lukeela, hori da zuen irakurketa. Konfiantza galtzen jarraitzen balima da instituzioetan eta sistema demokratikoetan azkenean irabazten duena beti ultra eskuinarra da eta bestelako alderdiak dira. Hau da, sistema demokratikoetan sinisten ez duten alderdiak. Azkenean, boto bat ematen zaio, ez zu ultra eskuineko muturreko pertsona bazeralako, baizik eta jendeak boto askotan ematen du tripetatik, nazkatuta dagoelako. Hauteskunde horiek egiten direnean, inkesta gehientsuen arabera Alderdi Popularrak eta Voxek gehien lortuko lukete gehiengo osoa. Zenbakiek hori saiesteko aukera ematen baldin badute, Alderdi Popularrari beste indarren batzuk babesa eman da, aukera hori esploratzeko prest eundekete? Bueno, hori da futurible bat, oraindik hortara ez gera iritsi. Gu beti esan deguna da, Euskadiren kontrako edozein alderdiri ez diogula botu emango. Eta Vox ekuazioan dagoen guztietan, gure botua ez ezko izango da. Baina Vox ekuaziotik kanpo utzita Alderdi Popularrari Voxekin akordio egin ordez, beste norbaitekin eginda Euskadiren interesetarako egokiagoa izan daiteken zerbait babesteko aukera aztertuko zenukete? Hori momentu honetan futurible bada. Ezin naiz eskenategi horretan jarri. Alderdi Popularrarekin harremanak nola daude? Orain aste batzuk Feijóo Bilbora etorri zenean ikusi genuen EAJak ordezkariakan izan zirela, bazirudien egon zitekela hor gerturatze bat, azken aldiko adierazpenak entzunda ikusten dugu harremanak hotzak gutxienez badirela. Ikusten duzu, teiado Euskadira etortzen dan bakoitzian, ze perlak botatzen ditu egia esan, eta pentsatzen dut, baita ere, Feijóore luz egiten ari zaiola legealdia, eta begiratzen duela alde batera eta bestera, eta ez duela nahiko apoiorik, bera presidente izateko, eta azkenian, ostikoa, Eusko Alderdi Jeltzaleari ematen diola, ez? Bere, frustrazio horri aurre eginez. Berak bide lagunak topatu nahi bali maitu gutxieneko jarrera aldatu beharko luke. Baina hartu eman normalizaturik ez daukazu Alderdi Popularrarekin? Kongresuan beste diputatu batzuekin egoten diran erlazio berdina, baina hori hitz egitea paktatzeko beste ez. Azken kontu bat ere bai, 5. greba asteari ekin diote gaur medikuek, konponbide itxurari gabe gainera. Espainiako ministerioa negoziatzera bultzatzeko moduren bat ikusten duzu? Ni ustet hemen ministra ez dala bere ardurak ondo hartzen.
atera zuen, egia esan estatuto medikoa aspalditik kajoian zegoen eta berritu behartzen estatutua zala, baino nik ez dakit inkostienteki edo atera zuen kajoitik eta negoziaziorik gabe, nolabait inposatu nahi zuen estatuto bat zen. Berak esaten du egin duela egin beharrekoa, baino 5. astean sartzen gea. Eta itxaron zerrendak ampliatzen dira. Eta gure ustetan mailan eseri behar da, eta ez da altza behar adostasun bat lortu arte. Gila da berak hartzen dituen erabakiak edo hartzen ez dituen erabakiak edo bera negoziatzen ez duen hori besteok sufritzen dugula. Erkidego autonomoetako osakidetzek sufritzen dutela. Eta gu guztiok sufritzen dugu azkenean. Herritar guztiok sufritzen dugu. Orduan ez dezala esan egiten ari dela egin beharreko guztia ze guk ez dugu horrela pentsatzen eta begibistan dago erkidego autonomo guztietan grebak daudela eta itxaron zerrendak handitzen ari direla. Beraz, egin ditzala bere etxeko lanak eta berak egiten ez baditu, aurrekoan ere Sánchez jaunari esan genion, zuk hartu zazu ardura. Erkidego guztietako presidentek eskatu diote Monika Garziari negoziazio horiei berrekiteko, eta eskaria etorri zaio zuen partetik, eta baita beste erakunde batzuetatik Sánchezi esku hartzeko, baina ez du urratsik egin. Zergatik iruditzen zaizue, barne oreka zailek eraginda ezin du ministroa desautorizatu? Bueno, nik uste presidentea bera dela, bera ardura dela bere ministroek egiten dutena, eta ukitzea 5. Azten da honetan, 5. greba deialia indefinidua izan leiken greba batekin, nik uste ardura hartu beharko lukela gobernu guztiak eta presidentea da gobernu burua. Beraz, ministrak ez badu egiten, berak ere neurriak hartu beharko litu. Baina zergatik ez du orain arte egin? Bueno, hori ministrari galdetu beharko diogu. Nik uste hasiera batian gainez planteatzen zuen akordioa eginda zuela, baina akordioa ez zaukan inda. Eta inkluso orain akordio horretan zeuden sindikatuak atzera pausua ematen ari dira. Beraz, akordioak geroz eta txikiagoa dauka, ez handiagoa. Zergatik ez duen egiten? Benetan. Zergatik ez duen Sánchezek esku hartzen esan nahi du? Sánchezek esku hartzen. Bueno, behar bada bere, zuk esan dezun bezala, bere barneko orekek ez diote usten, edo zalantzan jartzen dute bere ardura, baina ikustet presidente batek ardura hori hartu beharko luke, ze osasunarekin ezin da jolastu. Maribel Bakero, Eusko Alderdi Jeltzalearen diputatuen kongresuko bozeramalea. Eskerrik asko gaur Euskadi Irratian izateagatik, hurrengo arte. 9:00